bazkaltzek. Unizkio, magina, langostino eta kroketa gandituzu ez, eta... Eta etxende, hasiko zan koina eta ikamiketan, Hoi urtero izatea etxe osotan, hain ere. Bueno, bakizue, par pixkatin nahi balin batzue eta hola faria pixka jetxi, ongi etorri kontu langostino buruak insaiora. Hemen izango deu, magina bat esketx, abesti, danak atalde guzi. Kuadrilla guztiak gaur hemen izango deu. Hola Sagastita, Kuadrilla, Jose Ramon, Rufino, danak. Argina no, Arzak, gure atxuak. Baitare, danak hemen izango gea, beraz ba, gizue, Aitziber! Eta ita niebe, barkuak idatzen! Norbaitek jarri beharkoin fundamentu pixkat hemen, hain ere, oki jaizeken hau. Ta zuek babakizue, kanpaikadak betiko familiakin pasa nahi baldin batuzue? Hemen txegel ditu, gurakin! Hoxe, total, beste katetan ez da beste hobeik. Ta, ze hobeto urte zarra ganbero arten pasatzea baino, ala? Hoi da, Aitziber! Eleante mente jarri gatxuela urte. Eleante nizta egite urte zarreta naun olen guzumaten boda noan. Zetako jokin ezin dinatia. Ikuste aldezue izan bai. Ez den plantxarra, gio azpeitiko kiruria bazkaltzea joteko. Bueno, ez, oizten plantxarra. Ez, baina gaurre izango deme makina mutil zar dantzeieko gogoakin. Alagarra, dantza pilarra inbiar dugu horaitzi. Danak besazpik zarrekin bete indake asko txika. Bueno, a ver, zoz aurreatu kaldina, Rubio! Guapo! Asko eskatzi espaldi bak, sartza, laurpena? Maiok bildurripe, astea dijota, kontu langostino buruakin! Mentxekarri dugu arku mia! Bolitxezkoa! Txurraskotan zankarra, eulibari, nik kantari nago. Mortadelan bandejan paren. Dolores, calores, Tú mataste a Gina. A ver, no mezcles las cosas. Entzun ondo, Jose Ramon, ez galdakak potroli. Tarrinan, he comido bien de laus. Yo, Pelayo, jadarrik ez jo, egin aldo. Rubia, klaka, berua eta egarrilla, ematek Afrika. Kaixo, nire, Aitziber, hemen gaude direton zuentzako Mai Carmen. Eta Maikros, zuek zerbitzeko gustoz. Oi, txika, nola itzaiten den, txotxola. Aitziber! Ai, gutxi gehatzea lagabeko amabitako. Bai. Ta esaten nahi dia, konexioa dakaula Donostiko udaletxiakin. Han bai daude, Julian Jantzitan igartiburu. Lorrioko Rubia eta Lesakako Van Helsing. Zesaten? Ez alakizu zer dan. Ze? Van Helsing, vampiro gakatzen ibiltzean da. Jesus, muska. Normal itzintzan, entenitzeko Bueno, moguan. ni batekin bata esan nahi nun. Bueno, aurrera konexio hori. A ver. Gabon Euskal Herria, Gabon Kuadrilla! Hementxe gaude, Anne eta Julian! Julian eta Anne! Eta desiatzen gaude amabiak izateko eta prestaketetan ari gara kanpaiketetarako! Horixe da, Julian, Gabon ikusentzule guztioi! Hementxe gaude Euskal Herriko hile hori ezagunenenak Donostiako alderdi ederreko paraje izugarri honetan 2011 urteari hasiera emateko prest! Eta desiatzen gaude gainera, ez da lan, Alaxe dan, bai! Edorki ba, geroziago zuekin bat egingo dugu, ez da lan? Bueno, neskak, pentsatzen dut zuek hor izango zaretela, ez da? Bueno, gu hemen kanpaikadak emateko desiatzen gaude. Beraz, unea iristen den bezain pronto, konexioa berriro itzuliko dugu. Ez dala, Julian? Hori da, zein ongi hitz egiten duzun, Anne. Aurrera konexioa Miramunekin! Gerarte Kuadrilla!
Bueno. Earra, kristona, ja urduri jartzen nahi naiz. Gau kompletua daukaula ustetea itzibe. Bai, neska, ze pasakotea gargauen. Ai, etzekin ja baino. Hobe, estomago betiakin harrapatzen bagaitu behintzat. Gozetu ala ezia. Bai, eta zeozek joren jamoniken. Jesus Maria. Ba, bera, ze hobeik honea munduko bi sukaldari honenak ekartzea baino. Egia, eta hortako xe ekarriteu gaur zuzenian guri afaia prepatzeko, Carlos Sardinano eta Juan Mari Hartzak. Eta hori patzeko presupuesto ibaltzeon. Etxekinak, hoi kalare uste gurea debalde tortzeiala, Bueno, ba, ikus dezagun ba, zertan nahi dian bioiek. A ber, ba. La Lolis, el conejo de la Lolis. La Lolis tiene el conejo. Urte berrión, family! Hartzai burutxuribi, Juan Marita eta Carlos, belengo estalpean ez dago afaririk. Iepa, family! Juan Mari, nun nabil? Emetxe, Charlie, hombre, Charlie. Ape, Juan Mari, fenomeno, zea bilos behian. Ez que batxuri baten hori zaite eta bilane. Ge hartukoek, motel, ge hartukoek. Txistea kontatukoek. Txiste, moment. Edurne zurita Pinotxo, lardaskan maindire azpin. Eta Edurne zurik esaten zio Pinotxoi. Gezturra esaiak, jainko nizenian, gezturra esaiak! Bai, Juan Mari, que cachondo! Bueno, famili, lanen hasiko gea, urtezateko menu berezia igo deuta, Juan Mari? Bai. Zein ingo deu, lehenengo platera zein izangoa? Arraizopa, honena izatea urtezarreako, Arraizopa! Listua ezi, Juan Mari, listua! Arraizopa gure etxetan beti izatea lehenengo platera. Eta emetxe gaude. Lanen hasiko gea orduan, ezta? Bai, genero hona daukau hemen. Genero hona daukau, azenatua. La cebolleta parrimar. Txalota! Eta albanikoki, hostia, albanikoki, gau, udazea, Bai. Eta ze elementu behar dia ba... Arraizopatzako, aurrena... Me cabe, la pulametu, jode, men. Sí, Me cabe, dio, hau bedio, Soy Londres, emate jonek. Aurrenek, me cago, me... La ñuba. La chirla. Chirla behar da, chirla. Hemen gua, el Cantábrico. Chirla del país. Fresco, arki, zeke jo. Me cabe, hemen angüe, gamba ba, Gamba. Me cabe, ja. Gamba, bai, gamba. Gamba importantia. Hau zeta gambon, Gambon. buru ondila dakalako, Hobena, buru hartuta, Erki, oso do. Da, gero zeke jo. Aleta de behar da, aleta, rapian aleta. Me cabe, jo beze, hombre rana, ozeltzero. Aleta, Hombre rana, Erki, hemen bai hau dakau. Eta geho bestia. Sepia ere hona izatea. Sepia remendo. Sepia ere oso hona izatea. Hau zen kristoa. Hau kakamo koilua, Kakamo koilua, hostia. Kontu, niño Jesusekin. Zerrik egiten duzu, itxasarte geho gure kalteak adala, gure kalteak moko joikez. Niño Jesusen gainean dana, erori. Lasai, hau dana konpontuko da, hola, Charlie, kontu. Niño Jesusen. Gero arte, gero segituko dugu, bigarren baterak. Bai, baina zein okurtezan jo. Hombre, rana, ¿qué? Bueno, Ainere. Gaur gaueko aurreneko abeslari eitxo itxan zeken hau. Ba, ikusen jalenik izuzten ba, lista. Aizu bat, dauken edadeako ez dut bate gaizki, Ez, karo, almibarren, formole sartuta eukiko zuen da. Urtiak ez dira alperri pasatzen, Ez. Bueno, ez animarko zien hau etxeko izein dan. Bai, egia, unizko desiatzen, nongo zate etxean jakiteko zein dan, ez da? Ba, gaur primizian ekarri deu Venezuelatik. Venezuela, tio! Carlos Baute! Zizangoen Carlos Baute, xilikari hona. Fijabala, ez Carlos Bautek hauan behar baino hortz gehiago dauzke. Egia, lubita indarra, bai. Esaten hainitzana, Venezuelatik ekarri zein! Uteko aldien esaten! Eske, neska ezen nahi orduko esango esan. Bai, ezkene nerviosa jatzeia nahi de! Venezuelatik ekarri deula zuzenia José Luis Rodríguez! Zapatero! Ai, pazientik ja. Kantari hasian lauain. Nola zango ba Zapatero hemen gurekin kantatzen? Bo ez daipa? José Luis Rodríguez el Puma, itziber! Ta bere galtza istu. Bai, ara, el Puma zuekin da. Pasa txokoa, pasa!
jan behar, jarritako guztia, ezin itxi kremailera, hori da desgrazia. Jan behar, jarritako guztia, ezin itxi kremailera, hori da desgrazia. Pavo frío, pavo frío, pavo frío, pavo frío. Hainbeste kabarirekin, tripako eskorra dukat. Tripako eskorra dukat, astelenetik aurrera, pavo frío jan behar. Pavo frío jan behar, lehenago kantakuak, nola bai bota behar. Nola bai bota behar, espinaka pavo frío, eta pio jogurta. Burutik kendu ditut, churraskota zankarra. Churraskota zankarra, eta polideportibon, izerdilla bota behar. Izerdilla bota behar, plastikozko zigonekin, areata honea. Areata honea, ni olaxe ikusiezkeo, ne Andria gustoa. Ne Andria gustoa, gerra osteko goziare, etzan gauza erra. Etzan gauza erra, baina horrein tokatu zait, regimenen beharra. Regimenen beharra, bakerotan sartu arte, etxian den marmarra. Jan behar, karritako guztia, ezin itxi kremailera, hori da desgrazia. Jan behar, karritako guztia, ezin itxi kremailera, hori da desgrazia. Chévere, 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 chévere. Chévere, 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 chévere. Pavo frío, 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 pavo frío. Gracias. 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 Muy agradecido. Hola. Bueno. Gracias. Muy agradecido. Gu gauza jakin nahi dugu. Zuk nola Kristo sartezu mobile prakabitan. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Que decía mi amiga la de Zaldivia, que a ver cómo te entra el móvil ahí. Ah, no, es que no es el celular, no es que me alegro mucho de verlas. Eso, no es el celular, no. Bueno, honek esatea hona, eta astoan putza iguala. Kontu da, guain, loiun abioia zai dauke, ze beste kontzertu badauke Alemani. Alemani, sí. Orduan, hainere eta nien megelitxuko geha, eta zu nahi zunen segin lasai, yo vine para quedarme. Sí. ¿Y usted a qué peluquería va de normal, señor? Qué chévere que me pregunte eso. Sí, ¿no? Bueno, denbora juntza iu pena da galdera batzea baino. Bueno, yo quería decir que estoy muy agradecido de estar acá con ustedes. Espero que disfrutasen igual que yo con esta canción y con el partido de nuestras selecciones que se jugó hace un par de días acá. Ajá. Y bueno, nada, decirles que ha sido una maravilla, una sensación fantástica y agradecidísimo a este fútbol vasco. Gracias. Muy bien. Pues muchas gracias. Eundala gradota, tac, pirolisis. Bueno. Juan Mari, fenómeno. Charlie. Buenorras, Aitziber, Ainire, fenómenas. Bueno, José, porque vienes que juntuen da ez mutilak izatia. Egia, Juan Mari, listua. Bai. Bueno, urte zarrako menuak izagitu behar dugu. Bigarren platera ginaziko geha. Bigarren platera, Arkumia. Arkumia eta zer da hobeto, ez da urte zarrik Arkumia gabe. Ta hemen txekarri dugu Arkumia. Boletxezkoa. Juan Mari arduratu da baina
miaz. Beha arduratua, eta ez du karnizegitik atea. Xapre maserretik ekarri du, Juan Mari? Bai, xapre maserretik, bai, xapre. Baina Juan Mari, hemen problema ziok. Bai, zer pasatzen. Akatuta, ekarri beharri bola, akatuta. Akatuko, Charlie, hiru txiste kontatuta akatuko. Juan Mari, nik txiste hola kontatzen izkik, kontatuko jatara, kontatuko jat. Hau akatu horretik, pena mateziak eta. Autobusian, ametziaz, mozkor bat, eta, barru nomentzion, eta, hemen digan uzkialdea, dana putako miazete. Eta hemen digan aldea, alupak, txoferra hogei haitxuta, frenazua jutzeu, temeka jutek, eta, hemen putako miazein dek, eta, oantxe etzegipat, dana nahaztu izkileak, eta, baina nola nahaztutzeia? Juan Mari, frenazua egin, Bueno, haure akaten, baina nahi pena mateziak ipa. Baita nire, hau kentzak hemendik beste zoze prepatu garko jo. Itxo, Martin berazatekin igual akarpeli. Igual, Martinen iguala, Martin, dituko jo, Martin, etorri honea, Martintxo. Zein biardeu orduan. Bueno, hau kentzak hemendik beste zoze prepatu garko jo. Bai, harko mira fuera, kendu gero. Gainen pixa indik meka. Bueno, a ver, iguala, hau da garbetxoko deu. Bai, kontu, albariko keite garra. Ez kiala albariko kia, Juan Mari, ustak. Ona metxaka, hazen atxua, tipular, bat txutan zertako. Bueno, Juan Mari, zea ingo jau, aragi bola batzuk, aragi bola, Robin Hooden igual atxuk, oi, que pena, mateziak. Egitza, orduan, pavo, ingo jau, pavo. Pavo, nek koñetan iguala, Hola, pena, mateziak garrake. Bixigua espada? Espada, oi, pez espada ingo jau. Este señor antzari gizaten da. Pez espada, Fenomeno, Juan Mari. Pez espada, Charlie. Bueno, gu hemen lan ezeitzeu bitartian, konexioa zuentzeko, gero arte. Artunia kablia jaten nahiak eta. Artunia, guri azkenia, Etorri txiki. Pasauna. La horriga, mingaine arki astitzeuela, Mingaine tripea eta dana. Bueno, gizonak honik ez da giztesan, barkoik edadian aurrei fastia hitzi behar. Antxumeare, polit izan, Ba, eta boteski guen piropuak zinutzen. Oi politena. Urruna guke harra jabarko txeba. Buen urra eta dana esan dugu eta. Bueno, eta guain ikusten ba, udaletxe aurrian ze pasatzen nahi da, nahi ziber? Oida, unuzkio kainonazoa olako kriston bat izango zen. Aurrea ba, Han eta Julian. Apa Euskal Herria, hemen gara berriro. Minutu gutxi falta dira amabietarako eta gu jaur duri xabar gaude, ez da? Alasketa, Julia, baino alare, ezin dugu aztu ETV bat ikusten ari diren ikusle guztiak agurtu gura neuke. Izan ere, asko baitira, herri asko baitira, momentu honetan gu ikusten ari direna. Jakina baiet, Larrabetzutik, Aramaiotik, Urnietatik, Gazteiztik, eta Gurbero bat Nafarroatik ezin gatuztenei ikusi. Baitare, eta bueno, Nafarroatik aratago dauden horiek eta ETV esaten bidez, ikusten gaituztentzako, bai, musu handi bat, izan ere, lanan dela medio hor kanpoan izango dira, Txinan adibidez Fagorrekoa. Fagorreko Txina! Bai, Mexikoan aurkituko ditugu baitare, kafekoak, haupa Mexiko! Que viva Mexiko! Haupa kaf! Afrikako misiolarientzako ere musu handi bat hemen dita! Baita ere! Eta eskiatzen hariko direnak baita ere, Kanfranken eta... Eta Astunen! Denei! Eta Formigale! Denei agurbero bat! Denentzako musu handi bat! Hau da musuk eman beharrak, Julian! Hala ere, Ane, galdera bat herrian nahiko nezuke. Esaidatzu, Julian! Neretzako ore handi bada zuretzak kanpaidak ematea. Julian, neretzako ere bai! Ez, neretzako gehiago! Neretzako gehiago! Eta, ze sentitzen da, Ane, hainbertze kanpaikada emanetak gero? Ara, bazter sentitu du posta izan ere, askotan eman ditut kanpaikadak, ez da? Bai horixe! Pentsa, momentu honetan, bi kate desberdinetan, kanpaikadak ematen ari nahi zuzenean! Hori erabat profesionala zarelako da, hori zuk bakarrik egin dezakezu? Bai, egia esan, zoragarria da, ez da? Zuekin hemen zuzenean egotea, eta urte berriari, ongi etorria... Ongi etorria, hori da! Horrelako harremana izateak, benetan zoragarria da, mil esker! Puma eta kondorren arteko lehia ematen du honek, baina hemen denek aurrera egiten dute. Gutxo gara, aizu? Bai? Gure neskak ere horri izango dira. Hortxe iran dira, bai.
Aita, konexio orain bertan zuengana pasako dugu, baino alare, ohar txiki bat etxean zaudetenentzako. Bai. Mesedez, zuen matxaleak hasi prestatzen. Hasi prestatzen, Eta jarri telebistaren aurrean, laizter kanpaikadak izango dituguta. Segituan gara berriro. Aitziber, Ainere, horran zaudete? Morenaz! Queda txondo, Charlie. Bueno, Jamari, Rubia, zenek gehala, menuan azkeneko parte egiteko, postria, Zeingo du postriako, Jamari? Intxau saltza eta intxau saltza intzeko ze behar dia. Pepinuak. No te jode, Jamari, ze beharko ba, intxurrak. Bueno, bakak lan pixkat daukana zuritzen, Ez, baina nola telebista dan gauzak askaratzen txuta. Emintxe dute zuritutako intxaurrak. Earki, orduan natare beharko dugu, ba? Nata pixka behar da. Nata pixka beharko dugu, emintxe. Botako jau nata gainean. Atzotiak nahi otzia botatzen nahi, a ver. Epa, a ver. Me cago en hau afeitatzeko, ze espuma, Jamari? Ze karriek. Ez que lentile gabe gazki guztet ez dut. Bueno, kaka zerra, beste postea timerko dugu, ba, Jamari. A ver, zeingo dugu orduan, Zea espuma. Lase, hemen beste postre badaukako. Beste postre bat. Zabe eguna izan da. Matzak, danetakoa. Matzak, azkau, Matza. Matza, genialen, matza izatea. Moskatela. Matza, ba, igual da, Hau plastikozkoa. Baina ze izatea putakeia Izatea putakeia, ba, kriston pepita pila izatea txuela, bai. Da, nola piloko dugu, Jamari? Dano daukau, koñata bat, enfermera dana, eta... Bai, tenok daka, koñata enfermera, bai. Eskatuko izkiegu, zirugia pintza batzuk, eta pizkana, ba, puta batako izkideu bakoitzai. Oita! Eta hola, gio amabi jateakon, ba, ez arragatatuko, eta hola ze, Jak. Pepita, hau jazta, hau jatea bat do. Oso goa jan ego idu. Charlie, bai. Alde harra, Pepita. Alde harra, hau plastikozkoak, lase. Bueno, Erki Jamari, ikse izak lanian. Bai. Ta zuek, segi esketxak ikusten. Bai, eta urte berri onda. Urte berri onda, noi. Que me estás chupando pan. Eta gora San Fermín. Gora San Fermín, zehatik. Eta, Igeliko nahi, urte berri on. Batzuri sopa enbierko, hasta. Bai, ingo. Bai, Bueno, babele. Bai, kaltezu. Ostras! Oaingoan bai, Ainere. Iritsi da kanpaika dan garaie. Ez ditarritzen nahi meze soltero tartia normala, kanpaika eta kristua, gaure. Kotxina zarra. Txikionak. Aurrea, Anne eta Julian! Gabon kuadrilla, hemen txegala berriro, Ane, prez gaude, amabiak aurki izango dira eta. Instant batean izango dira kanpaikadak, eta hemen txekinua beroa dago jada. Hala ere, gogoratu, din, entzuten denean ezin dela mahatxalerik hartu eta jan, Hori da. Din, eta gero, kanpaikadak etorriko dira eta. Hala ere, hemen dauzkagu amabi aleak, eta notario aurrean zenbatutakoa dira, amabi daude. Ane, hala ere, 2011 urterako, ze desio duzu denon aurrean esateko? Bueno, bani desio asko, maitasuna, bakea, osasuna guztientzako. Halare, bada, bueno, dakaten desio berezi bat. Erran. Esanako dut, ez da? Ez ditut dantzari frikia gehiago ikusi nahi. Enaiz harriten, handenne. Halare, badut baitere beste desio berezi bat. Nire adatxi hori hau beste ez tindatzea gustatuko litzaidake, Julian. Tintatzea? Bai, Monika Leluche bezala! Izia tintatu, nik enuke tintatuko ez da teleberri bat aurkezteko eskaintza izango banuela. Ara, eta Julian, zuk zer eskatzen dioztua 2011 urteri? Ba begira, nik erresa daukat. Esan? Nik eskatuko nukena da grabazio egunak eta tokiak etxetik gerturago izatea, ze beti kinto koinora bidatzen naute. Ia, ala den ba orduan jantzi. Ia ba horrela den, eta amabiak aurki ditugu. Prest mahatxaleak etxean guk ere hemen baditugu. Ala da, din. Prest! Hau bukatzen hasiko dira eta. Ja? Prest! Bat! Bi!
Zortzi! Bederatzi! Amar! Amabi! Maika! Eta! Urteberrion! Rubia! Zorionak! Urteberrion denoi! Zorionak! Zorionak! Eta Urteberrion, hombre! Deneri, Urteberrion deneri! Ongi pasa urtea! Zorionak deneri! Zorionak eta musko handi bana, 2011 urte zorion opa dituegu denoi! Zu artifizialarekin piztu egin dituzte! Kontent gaude! Zuek ere kontent egotea espero dugu! Zorionak! Andele! Eta eskerrik asko niretzat hori handia izan da zurekin egitea! Niretzako ere bai! Magetona! Eskerrik asko! Eta berriro konexioa bueltatzen dugu estudiotara, ezta? Aitziber, Ainire! Ongi bosa! Agur! Urteberri ondaderi! Zorionak! Agur guztioi! Txintxina, Itziber! Kontu, Ainere! Konta hogikea gondi, hautzia die behin. Nola Ikea? Urte berrikia behin emango bilo bat eta Ikeako jantziare! Desde luego, hau da potazta, ezo! 2011 urtean gaudela baino hau zegoetik ez duela egan ditene! Zen arraiskeri da, ikotxek egan itea. Eundek entzai hortako, sus! Hau da, besta hau! Haizue, daztuak zen muzetxian! Matxa guztiajan alditu zue, bai, seguro? Haizue, kontuz, gio kontrako estarretik juteia eta, disgustoik ez teu behar, Ta etxeko atxora eta monaik zein ditzazue, giozea, kontrako estarretik handen taura muituta. Kontu! Festa izateak eta! Kontu altxonakin. Bueno, eta guain krisik eta hipotekak eta oidanak alde bat utzi, eta guazen parre peixkatila, Jesus, ez da geldituko. Hoi dena, Itziber, par pixkati marko nau, ez da? Tortako zero betu ba, Ameriketatik etorri zaizkigun artista hauek baino. Ze Ameriketa, tio. Ez altzan bazara uztarra, Bai, zea, eta besti egin dugu, izea. Antza dauke baino ez dia, beraiek, Hoxe ba, gaur dakau primizi bezala... The Blues Brothers! Urteberrion main buruan polboro jakartena izaten guztiai, etxeko ondriai, aita eta aitonai, txampainak intxispatu dian izeba hoiei, amona eta mama guztiei, eta kanpotik etxea etorri dian, estudiante eta misionero guztiri. Gabon! Utzik harta joko derrepente eta entzun ze pasatu zan, aurten zegaman milioik euli bertan berenatzea erabaki zutenian. Ostaztegun bialtzia, baina guain guztua gaude denak. Zu, ni, haiek, euli barik! Euli barik! Dozen aterdi, daude olio saltan. Komunean, treak bezala dira. Bokaldo puntatera orduko, milak etortzen diratzako zulora, zengo ju. Besteik ez, ta espraios ja hoiekin, ja monaulali benen hartu de
dugun Doñanako parketik zapoz betetako lau trailer ekartzia, euli danak jateko. Erdia kotxekin zapaldu genituen, baina hala ere zapuek euli guztia jantzituzten, eta guain ikiarri guztoko betanak. Zu, ni, aie, guztua, hau da pakia! Euli pari, ni kantari, euli pari, ni kantari nago, pozi nago, azkenian, eulirik ez, asmatu you, asmatu you, asmatu you, asmatu you, asmatu you. Asmatu you, asmatu you, asmatu you, asmatu you. Publiko erra. Japa! Eskerrik asko, Blues Brothers! Haitziber, balakin gargaubian bi korresponsale bauzkaula. Jesus, gaur la casa por la ventana. Hala, bota dana, bai! Horri osola eta Josimari iri ondo. Baizea, zen izango jun ba, Mai Krustan, Mai Carmen. Edade hortan korresponsal sartu aldie. Bai, neska, beste zeinik ez daken nun baita hortxe da biltza, Euskal Herriko bazter guztik nahazten jarrita. Nun bait urte zarrian, lanien ibiltzen jendia bapena ematen mendile, eta hortxe da biltza. Tira, detailea bentsat izan du, Detailea bai, eta merituare galanta, Bai, oire bai. Ze, ingoalde konexioa. Venga, bueno, Mai Krustan, Mai Carmen, zemuz ahiltzete? Aizan, tomabisteko iezalda, dorletan semia? Iguala, Dorletan semia zeazo. Ante gorrina piztu zai, jaltama piztu zai. Apai, kaixo, gabon, hemen gea Mai Carmen eta Mai Krus urtezarreko programan, ikierri guztua gainea. Eta oain gure aingeru salbatzaileen ganagoaz. Zer, loiolaino goine salgoazti? Ez neska, bomberona, zorretan gatxeri noen diketa? Zorretan esan hau. ¡Qué gamberros! Ez ala izgoatzen, empanadilla egiten, mepanzarre eta bomberoak etorri ziela gure sukaldea, bere manga eta bestintorekin, nahi ama gure sua itzaltzea. Hona esan da beste gauza bat ematen, kelpikantona txika! Baina zer dakanik buru, zea, que txotxola! Boaz eman! Gabon, motelak! Gabon, bai. Urte zargabian lana inbiezuen, detaile txikiat ekartzea etorri gea. Bale, eskerrik asko. Baina detaile eman aurretik, esplikateko aldi guzue solteren elkartekoei zertan datzan zuen lana, Bueno, gure lana, ez dakit, lan politia dau. Gu azken finean gizartiantzako zerbitzu bat emate dugu eta hori hauza eharra da, ez? Batzutan arrisku batzuk ere pasatzitugu, Bat ematei mepamsak zu hartzai jonian, da... Baina, bueno, egia esan gure lanakin nahiko satisfetxo gaude eta lokala ere, bai, politia ikustezu, hemen... Mai Carmen, nunda? Nei launa ikusi aldezu. Ez dakit, bai. Mai Carmen! Nun sartu aiz? Hemen txetan, ontsen? Zer da, sirena mato! Ai, ama! Baina zeiten den orgoian, Mai Carmen! A ver, emaia zu punta, ahorrez. Baina Mai Carmen, txotxola! Kuriosidad ditxarronan, hanzen janonako zan ikusteko tabain, bandurra matizien emendik hostia! Bueno, lasai. A ver, eman buelta, kontuz. Eman buelta. Lasai, hemen nauta. Eman buelta, atlaka zazio. Otxo aineska! Lasai, eutzeko edeta. Vale. Baina... Eman pixkat, a ver. Jetxi barra. Oliki. Neska, baina mutxo ai! Listo. Ai, ama! Baina Mai Carmen! Geldik egon nahi! Baina... Ai! Vale. Eskerrik potxolo! Potxolo! Bai. Baina Mai Carmen oain ridikulo egiten Euskal Herri osoan aurria,
Bueno, guk hemen lan pixka izango dugu eta, bale, nahiko izango. Bai, bueno, juna horretik detaile txiki badakau zuentzako, Solteren elkarteko partetik. Bai, normalien zuek azaltzez aterropa gutxekin, eta bain gu animatu geha, pikante xamarra da baina. Bale, ba, eskerrik asko, Bai. Eskerrik asko, Pontxonito, ez dakit ze trantzio. Bueno, lan asko eta bagua. Bale, ba. Gero arte, adio! Seizan aurrean, Maikarmen, seizan aurrean. Agur, bai, agur. Bikantona. Aitzi, egile esan goinat, hainbeste izkan bila eta gero oso zela saiare guztu entzunguniken ba, Ba, bai, nike bai. Zer irutzen Benito lertxundi, hola suabe. Benito, ja izan, aztutan aukan, hemetxe dota gainea. Bai. Ze, esan galdit jau. Venga, zuekin Benito lertxundi. Maria galletak goizero, kafez nian bero. Maria galletak goizero, kafez nian bero. Saloura 4 estrellas era Juan, ta bufetaz egongo saltzeko. Kafesnia lortu nuen baina, galletari getzan bustitzeko. Saltxitxa opilta zikina, kiwi sandia eta pina. Arrautza egosiak makina, tarraia berriz gordina. Galletarik ez aldute jarri, sikiera txikilina. Mortadelan bandejan paren, plakillak joda inlaizilla. Maria galletak goizero, kafez nian bero. Maria galletak goizero, kafez nian bero. Kaprabora urbildu eta erosi ditu da 4 kaja. Esnetan sartu dut galleta, ta busti dut pixka praketa. Earkia, izate, Ze musu? Ondo, eske, hemen ekibokazio bat onda, Izirte etorria izonea. Esan diate... Eskuzen egezitxonta abesti hontan. Jose Ignacio konservatoriokoak esan ditortzeko. Alde intzak hemendik. Zite, ze aspertu gurian eze. Ez, baino, eske, ez nitzan sartzen behin eta... Lasai, geho triskiz pakete bat emango izuta. Ze muz, Benito? Bueno, hori joan beti ondo, Zuek zemu zautzaldian eta Gondo. ikusten zaitu pasiatzen hori jo aldea beti. Hori jo baino beto, hoi da zautza behin etzelako jun. Moendik eta hobeto etea, en fin. Zu jati horretik ni izan naiz askotan, zautzan. Ta, ze berri. Ze hartuko zu, ze, Benito? Bai, nahi bezue beste abesti batek kantatuko izuet. Oi, gehoxio, demo emate maigu. Bueno, ba, Fanta naranjan bate o kaslimon bate bate, ez du? Hori ezatea alkoholi bestela geho gaiztu duitea eta. Ze, bifiterren bat hartuko zu. Hoixe, bifi, Bombay urdina. Bombay! Bifite! Hauen txikila, oiden
velozidadia, oi? Ni bizkorra nitxo nahi nere, txikia baina bizkorra. Bombai. Oso ondo baitu zea, Lito. Hola bai! Limoiare hori jekarriene. Hombre, hori jokoa. Hori joko limoia garri zuen, bai. Disfrutau. Polio menta bat baldezo ekartzia. Guain ekarriko izu, polio menta, kolako bezu gizona. Bestela kalte itxeinei, zeak Bueno, eta limoia. Kalte ez du hemen barrunda kasu norrek eta izu kalte zeragaz hori iskutauta. Zerrez. Zer revistete ekarri juzu. Ikusi jau, nere. Oantxe animatuta nago eta beste abestin bat kantatuko izuet. Bai, txen pixkat, hainere ikusi alden Peruren bideo famosoi. Bai, neska, espaldi ikusi Ni bai, YouTubeen ikusi, YouTubeen. Bai, nik YouTube. Hasi, animatzen izketan da, Bertsio berrik dare bideo horrenak, eta originala baino hobe diela usted. Zixete? Bai, nahi aldituzu ikusi. Hoixen, bai, Bueno, ikusi ba. alditeu. Eman, bildurripe, Perurenan bideoi. Non ikustea, hor. Entonces tú te consideras parte de Goenkale, ¿no? No es que me considere, soy. Pero tú has sido alcalde de Goenkale. Sí, ¿y? Hombre, no sé, ¿no? No es que sea un pueblo muy seguro, ¿no? Ya, pero a ver. Asesinatos, corrupción, tráfico de drogas... Sí, pero es que en un momento, pues No, digo yo, no, sí, no. Déjame No, decir, que yo te... sí, déjame decir a mí, déjame decirte que ser alcalde de Goenkale, en un momento, pues era muy importante. No, por supuesto, yo no... Y ahora que me has preguntado eso, en Goenkale, cuando los hermanos Lasa andaban mococa en el pueblo, que tiene nombre, que se llama Arralde, que en euskera significa zona de machos, estaban Mikel Kakasaltzaile y se inventó la palabra muztio, y entonces yo no era alcalde todavía. Entonces yo, en la temporada 3, entré como empresario de congelados. Sí, pero tú mataste a Gina. A ver, no mezcles las cosas y primero entérate un poquito de la historia de Goenkale. Bueno, gure korresponsala igertutakoa ikusita geho, oain nazioarteko artista talde badaukeu hemen. Bai, da gaina gaurkoan hegazkinen etorretun, naiz da hemen golen guzu magina fraun eta euki, Jesus, maginat meloko toita eta txatarra saldutako izango jo, noike? Bai, neska, baina alare arki kantatzeuela, Ba, eta euskara txukunen, ez gubio bezala. Zuekin, aurrea, Gypsy Kings! Emakume xelebre bat detezagutu, poltsa berorik ez duena deskubritu. Hanketan ezin omen du hotzik sentitu, ta ipurdian arrautzak daitezke illa prejitu. Dolores, puntan manga motzetan jartzen da elurretan, neguko gauotzetan ederki arrimatzen naizkin, haren ondoan ez da behar mandan ordik hori. Dolores, calores, beti sofokok ditu, tabarrun ezin gabitu. Etxen kalefazioa ezin deu piztu, kosko bilokia izaizkit neri zoztu, bera berriz bikinita jartzen da harro, salvame ikusista esan ez, ai madre que calor. Dolores, calores, beti sofokok ditu, tabarrun ezin gabitu.
Gero bero nago eta hasi zaite prestatzen, hori entzun orduko aste naiz larritzen. Pentsatze temperatura ari da sortzen, batzutan latexa beraren zaigula urtzen. Dolores, oh, calores, oh, beti sofoko ditu, tabarrun ezin gabitu, beti sofoko ditu, tabarrun ezin gabitu. Muy bien, chicos. Gracias. Earki. Bueno, zuen un dios atozte. Pues mira, te voy a contar un fequetrillo. Cuéntame. Mira, aquí los primos y yo, que pensábamos que veníamos al programa este de Callejero de 4. ¿Qué callejero ni qué 4? Y total que esto es eso. ¿ETV? La ETV. Eso, ahí. ¿Quién te ha visto que te ve? Claro, ahí tenemos, ahí. Bueno, ¿qué? ¿Nos van a pagar? ¿Nos van a pagar? ¿O qué? Sí, aquí pagamos, Mira, nosotros más nos cheque lo que queda. Hermano, aquí, Mano. hermano. A lo burra. Tori. Muy bien, ahí, coge Paquea. Pues eso. Joder. Callejero de 4, Bebe! Izurrai. Oye, Caricasco. Batzen da guztua egatzala eta kobratzena, honik eta guztiago. Baitare, arrazoia. Hala ba, guain utzi dir kontu kalde batea, eta ikus dezan ba, Iñaki Perurenan bideo osua. Hortxe. Porque esta zona, que es el Morrillo, que en euskera significa lepagaña, se confunde mucho con esta otra que es el Morcillo, que es Shankarra, y no tiene nada que ver. Y por mucho que vengas tú ahora a decirme que el solomillo es mejor que pavilla, da igual porque al final todo es vaca. Pues menuda lección que me estás dando, ¿no? No, lección no. No, porque bueno, yo creo que tú eres un tío culto, ¿no? No, pero eso no es ser un tío culto. Eso es tratar de conocer un poco nuestra historia, para luego no andar por ahí diciendo cosas a la ligera. Bueno, pues yo tengo otra pregunta para ti, porque bueno, Perurena es un tío sabio y... A ver, por favor. Ahora resulta que una persona, por tratar de interesar y conocer la historia de sus alimentos, es sabio. Eso es el mínimo que todos deberíamos de conocer. Y a lo mejor entonces las cenas serían de otra manera. Bueno, eta urrungo artistak edo abeslariak, ez da nola esan. Zer esaten nahi haiz? Etzekin ala nola esan, nola aurkeztu. Ziritzen etxeko pista bane ematen balde maia. Bale, aurreneko eskabadorakin lan haitxeo. Bigarrengoa, taberna badaka, beti animalian dokumentalak botatzen justen telebista aleante batekin. Animali ez zer da, nein ere. Eta hirugarrenak pesazpiainoko pragak emateitu. Hola, ni bezala palabra de honor, eta arrebakin bizia. Hoi da, pues neko piste eman diteu, ez da? Idea bat itxeko. Aurrea, Jose Ramon! Josea, beste nola da! Txorte! Rufino! Hor biatu behar aldezueo! Gaxio itxengo deu, hain nervioso gaude, kantatzen behar deuta. Bueno, ze nervioso? Favorez, Rufino guai zer du, ba? Zea, galdetzeit, a ber, no billo idakazon? Hola, algea. Esan jozu, aber furgoneta balakan. Bintzako lekukin. Furgoneta ez ni arrebakin bizen naiz. Gai bezu etorri nekin. Bueno, zuedanakin Jose Ramon, Txorten da Rufino. Hala, pasa, Txoka! Kantau txugun. Adio, majaz. Etorri egunea, Rufino, etorri egunea. Dut jago ni. Urte berrion. Jose Ramon, Bazkalostian tabernan zehola, soli sombra jaten, Rufino etorri zan. Galtzak oraino jota, be biote puta horrekin. Alaxe esan zion. Ez zazpieuliagatu, bagailo buskarekin, ez zazpieuliagatu, ez
Ez zazpiruliakatu, bakallo puxkarekin, bakallo puxkarekin, ez zazpiruliakatu. Baina, Jose Ramonek, lasa segituzun, bere solisombra eaten. Eskago dara natxaldeko turnua zekalako. Halaxe, erantzun zion Rufinoi. Ez naiz berriz eroriko, zuen desapilotan, ez naiz berriz eroriko. Entzun ondo, Jose Ramon, ez aldakak potrorik, entzun ondo, Jose Ramon. Jose Ramon, bete inda hartzen aizan, ta holaxe bota zion. Rufino me cabendio, ezin isilikeo, Rufino me cabendio. Entzun ondo, Jose Ramon, ez aldakak potrorik, entzun ondo, Jose Ramon. Baina, azkenien nik Jose Ramoni, berdina esan egon. Entzun ondo, Jose Ramon, ez aldakak potrorik, entzun ondo, Jose Ramon, ez aldakak potrorik, entzun ondo, Jose Ramon. Hei, haitzaleko hain? Zein biek? Zea, eulik aktatzen hasi! Zeitek, ikirik, nahi! Onde jaiz, Jose Ramon, onde jaiz! Jose Ramon, onde jaiz! Ni banitxen, urtela nione! Adio! Fenomeno harrakin da daudela hiru hauek, Bai. Aizan, eta beste bizeak, korresponsola nun ibiliko tatxun ba. Auskalon, eska baina, borondatea baintzat kristona zeuken, ze daun hotzakin kalen ibiltzea. Bai, te edade horrekin, lotxa gutxi behar daula ibiltzeko hori. Oiden sasoian, eska. Bai, sasoia, oika beznia txantxakin hartuko zitzenan daula, bai, sasoia. Txantxakin, iain inuxente hain ere. Ze? Oik bombeo tarten behotu itxune. Bombero. Txantxakin, hau. Aizan, imaginatzea dela, Hombre. bomberotan, kolorek atea beharren bombera, Oixe. Bueno, a ver, konezio igual dakau, sateliteak. Ze satelite, pagadi. Ibaia izela satelite harra. Satelitea kanpoko unidadiakin lortzeko erabiltzen aparatua. Motzane! Bueno, Jesus, barkau zamba hain ere. Bueno, goazen konexioa ikia gure sateliteakin. Horrea, Maikruz da, Maikarmen. Zineat, Maikruz, zineat. Berrezko altzan honea tortzia. Azekiatza. Ez zineat aguantatuko. Bueno, bale, baina kaixo, hemen geha, oain zabor bitzanigana etorri geha, eta Luis Mari ezautuko da. Hemen deo Luis Mari, Gabon Luis Mari. Gabon, bai. Benetan gorra izango alako gau batian lan egin biharra ez da. Bueno, hemen konpontzega, famili girua faltan botatzen da, baino hemen afari txiki batin da hain gaskire ez. Afaia hemen, kiatzonekin, por favor. Zuzanako mia, hainbesteak hori ez da, azkenean oitzia da, hemen bestua jondan ikedu apaitxik eta nahiko ondo, hainbesteak hori ez da. Hainbesteako ez tala? Ia, liputimiak eman behar ditetan. Usainiko gorrena hemen eotea, zerrine eta salda eta hortxe eotea, bai, ikusi ez, zaitu. Ai, ama! Mariatzen nahi nahu, Maikarmen, oi, ama! Lasai, Maikarmen, lasai! Erremedio bezakan aten da. Iantza! Landokur, konfragancia de la banda! Aldaroste pixka! Baina, Maikarmen, oxigeno behar dina! Zaite hendik emako mina, ikingo da. Ondo aldago, Maikarmen! Bai, kiarri ondo baino ez botak jo jainko nizenia, nik oxigeno behar dinat eta, oxigeno! Aldi harreko zainazio noen. Autobusen lurdeza juteanen, inaxi beti maniatzen. Eta ez dineta aguantatzen, konbitagaren da utzteunga, osea, usaila.
Horretik, amaten dut beti pultza. Defensa personaleak hori balikia honorrek, zea? Zeman emandik. Ambientadorian efektua pasa bainolan. Ni bailiztik edartuko nuke, bai. Bueno, Luis Mari. Bai, eskerrik asko, Detalia, bai, Carmen. Luis Mari, bai, hau zuetzako detalle bat. Hau zara, beste ambientadoren bateo. Ez. Gaua pixka eta laitzeko. Bueno, adio, gu barruaz. Gaua pasa. Ondo pasa, bai. Adio. Zer kristota kontea. Konfeti dieta zikina. Jasatxo, zikina ikas. Bueno, garbitu da. Nahi ikiarri, bazeken algogoa herriko festak eta hasteko. Berbenea, herriko bazkari, txosnatako barra peajosoa, eta hoi dena. Guadikan pixkat itxemarako baina. Ez den nahi lortuko aiako. Apirillo maiatza noiz etorriko di, eta bero pixkat ite noiz hasikoa. Bai, egite arrazoia dakan. Bueno, gaur gurekin izango deu Euskal Herriko berbena talde mitikoenetako bat. Osun, eska, programa honek surtido kuetara baino sorpresa gehiago zezken. Bai, alatxo zazkan, bai. Bueno, gaur gurekin zuzen... Aizu. Zer etorri dira, betiko furruneta beltzortan. Baizea, abioi bat omen dakate. Airo maidenena bezalakoa. Txika. Bueno, demora gehiago ez galdu behar, ze bain, gonbidatu asko dauzko. Zuekin, Jose Lu Anaiak. Tarrinan, handizkit magina helatu. Tarrina eta kutsarillakin, ezin negaltzak zikindu. Kukurutxo aluoien azken tartarekin, galtzak zikintzen ditun, da mantxa ezin kendu. Kukurutxo aluoien azken tartarekin, galtzak zikintzen ditun, da mantxa ezin kendu. Tarrinan, he comido bien de laus, en tarrina y con cucharilla, y así nunca yo me he manchado. Nazka ematetik bombonela un makillak, takoska iterakuan, hortzetan oskilla. Nazka ematetik bombonela un makillak, takoska iterakuan, hortzetan oskilla. Tarrinan, handizkit magina helatu. Tarrina eta kutsarillakin, ezin negaltzak zikindu. Zergatikan beti korteko helatuan, galleta lauki hori biguina egoten da. Zergatikan beti korteko helatuan, galleta lauki hori biguina egoten da. Jose Lu! Ole, eskerrik asko! Txokolatezko gaina. Eskerrik asko mila esker Jose Luz Anaiaken partez. Ez horrati modelo lasan da benta. Bueno, eta zemuzko esperientzia izan da hemen gurian jotzia. Oso polita, baina Nissan banete hori bat traba egiten ari da. San Sebastian, 8-4-2-A.
Oida, memoria. Traba egiten ari da, mesedez kendu lehen bailen. Bueno, guantxe bertan haitu aldezue favorez. Ezakin zeinena da baino kendu, bestela furgoneta ezin du atala. Ezin dugu furgoneta atera, badakizue gure kamiona beltza literaduna, errendik ez dugu saldu, eta mesedez kendu, orain la Puebla de la Barkara joan behar dugulako. Gaur bertan altzuazte. Bai, urtero joaten gara, organizazioak pagatzen du eta joaten gara. Bueno, mundu asko daukuzue hor. Bai, mundu asko, la Puebla de la Barca, la Puebla de la Barca, la Puebla, bai. Puebla. Lehen bailen elatu hori jantzazuta, segizazue orduan la Puebla de la Barkara. Bai, niri txokolate ez dut atsegin, vainilla ez daukazu, Ez vainilla. da gitzen. Ez, bueno, orduan barkillo jango dut. Gauzea baile lehorra. Bueno, biden surtidore maten zoze antzazu motel, bezala. Itxoko, aiz. Gauzea baite Bueno, beste gabe, txalo bero ondoa Joselua nahi enteko. ¿Ves? Y si prestas un poquito de atención, poco a poco, se va haciendo. Amarillo con amarillo, los colores cada uno con su color. Es muy sencillo de hacer. Sí, pero es que igual resulta que a la gente no le interesa, ¿no? Y tú contéstame a la pregunta, ¿no? No, si yo ya te he contestado con todo lo que te he dicho con antelación. Y pienso que con todo lo que te he dicho con antelación, pues te he respondido a todo. Ulertu duzu? Honez, ulertu ipa. Aitziber, lehen komentatu nio, holako gau berezitan etxean nahiko diskusio eta eztabaida izatea ala. Ba, eta gaiena gaina itxuraipeko diskusioak izate joan. Hoi, askotan izatea, taberna batea junda, patzeko garaia iristea momentun bezala. Bueno, none patu goñeat, kita. Kita nik ingoñat. Nola, ez pa? Txotxola, bale, Ez, ne urte betetzek izan berrieta eta nik patuko eta hola xe txoru maune. Hoi, balagin zeatio dan. Azartzen aigialakoen ere. Ba, gure urrengo gonbiatuk honi buruz kantatuko egue. Pinpinilako ke hementxe dauzkeu. Beraz, aurrea zuzenian, Pinpinela! Bila beteren ondoren pagatu ingo det. Beti berak ordaintzen baitu poteatzen. Jadudatan jartzen ari nintzan euskalduntasuna. Errodaipatu gabe inorrez baita euskalduna. Zerdek, zenbat da, haunik egingo jat, utzi behan dudek, zeba. Erronda haunik ordainduko detelako, kobratu kaina, tortilla bipintxo, biardo kortaua, tarros txiki bat. Pintxuak egingo izkina, geldik atzera ez ikutu bestela arrautzak mozingo dizkiat. Dartua nei tokatzen za. Korrau futboleko porra, giro eta turra, eta baita ere buelta. Kobratu idak dana, eta eman kanbiluak tabaku antzako. Ezin eutxi eta komunera egin detalde. Azken tantak astintzen luzau naiz desente. Praketa isterako alu hau anarizan dana ordaintzen. Kapaborreala bezala ari zait gainera arrotzen. Aio, Pelaio, deiadarrik ez jo, egin aldo, dana, seguru. orain zer gainera faktura behar aldezu. Batu dezkaina, tortilla bipintxo, biardo kortaua, eta rosli txikilla. Pintxuak nik egingo izkina. Geldik atzera ez ikutu bestela arrautzak mozu egingo iskilla. Ez da inbesteko ere. Eindet futboleko porra, giro eta turra, eta baita ere buelta. Kobratu idak dana, eta eman kanbiluak tabaku antzako. Valerio, Osvalda, li patuko toiko ronda. Bale, patu, bai, patu. Zer bezala hartu nahizuna, ordon. Ta
serbilleta hartu, ez ikintzeko. Aio. Gaur etxian kontura. Konexio buruz omen da. Bale. Konexioa, satelitia izan, Bi korresponsalak hori biliko da? Egie, aurre ordu Maikruz da Maikarmen, ala? Aizan, zendan zen? Maikruz txiki eta Maikarmen handie, ala, o alrebez da? Itzakina, beti duda itenat eta... Aska, maginatu urte pasaitxun bain aldamenen, gezurre matein. Etzan hori izan dana aurren ba. Aurrea gure bi korresponsalak, Maikruz eta Maikarmen! Erkidea jota matxion, Maikruz. Ospitaliak eta toki hauek, osua jateko irrika hartzen ziona. Iku hau, polbori hauetako da janezkera. Ez ditu konturatuko. Zer jo jelaiz? Errealua enta? Errealua hasita eman beratzen hau? Ai, ama, ke txatxola, txika. Ai, harki gorritja. Kaixo, hemen geha, diretan zuentzako berrizten. Guan enfermeruak, hauen lanara baten egin berrizata hau. Lana gaine ikiarri importantia, Olako gautan gainea emergentzia asko izatea falostetan da, Mari Carmen? Zeratik izatea noi, hola! Ez alaiz guazen lehen gurtian? Langostino burua zurrupatzen eta jata hor trabatu eta azkenean urgentzita bukatu gara? Bueno, ez honan hainbesteago izan, putxika. Ez, laumeiko ibilituna hor, aztea zini langostino burua aztea, talare izupak. Hine, memoria fraiatzen hasi zen! Zeitun atea zinanan, 2 minuturaz. 2 minutu, esan inan, ez fuertei zurrupatzeko talare, ez da kasuek hor. Esos, txika. Langostino balioan agin, onda aprobetsatu behar ditun. Zer gaitun bauan, Markesa ez da txitxinabo, zer? Fosaten txitxinabo, da zeizan, Etorri gurekin. Txotxola! Ua izangoen. Kaixo, zua Ernesto, holtzea? Bai, eta zua sartzeate, ETV-tik etorritako, zeak? Bai, baina ETV1, ETV1-tik etorritako kasetarik. Bai, hoxe! Julian abisatzen nijo, Julian! Bai. Zalia, ETV1-tik etorritako kasetarik, bai. Oño. Kaixo? Bai, kaixo, bai. Ze, konta eguzu, olako gautan eta ze kaso tipikoa izaten jozuen? Kontuz, pasa. Pasi, koma etilikuak eta. Baina, normalian, gauan hasieran izaten dira kontrako estarriko objetu estrainuen da estrazinuak. Gero etortzen dira falosteko diskusioen ondorengo betondokuak. Ta azkenian, kriston atxurra rapautako jendia. Ta horrela balduko zue gauntako ez dakit, pasaizo zuzedidon bat kontatzeko. Konta jose legurteko atxuena. Home, atxuena ikaragarri izan zen. Atxu bat etorri zen langostino buru hemen kontrako estarren katietuta. Baina, lau medikun artian da ez sinatea. Ta atxua jota fuego, bere boltzua gindanen jota jo. Ordu ta erdi eman genuen, buru hori ateatzeko mengo estarriki. Zenbat esan dezo? Ordu ta erdi, eta hori zen okerrena, langostino buru atea eta maionesa eskatu zigun. Ta atxua jata zurrupatzen, hasi zan berriro ere buru hori. Aizu, salabra! Gauza bat esan gaizot. Oso goxua zehola, pusketa hua. Ta baina zehozen premedia bakat, plakila jota nota. Ta berdin zait, azita entregatzia. Zein bierden, Maikarmen? Eitu, bolo jauhan. Hala, izorra! Realua denta! Baina Maikarmen, ke txotxola, baina zertala izea! Ai, ama, Maikarmen oan eitxingo zeigo txotxola! Maikarmen! Meikun bat baldo hemen, ondono, meikun bat! Itxoingo zeigula, Maikarmen! Korten! Hauain, postria! Ia, pastela izateko ze falta zaio nahitzen. Taipa, ginda, ze jartzea jo gainen, pelotita hoi. Ginda! Porkerio. Ginda!
falta zianak. Ze ondo dut gau osua zain, behar dugu Lasai. Txiko igu, goizak ordu betamen oste jana jontzen guendik. Pablo, matek eta. Neska, esago jenoiz. Hoi da, hemen rubiak esan artea inorrek ez du kantatuko. Aitu! Aitzibera. Ne metresia nahi el ikusi. Ze metres, hoi zer da, ni jamerra baino kotxe txikiotan nena izibiltzen, Jamerra, ondilla, netzao. Ondilla beharko egire koñotan ipurdu jazatzeko. Gixoxo, hostia, una etxatartuta, kafesmia, Baso bizi! Bueno, zuekin, Josimari Olasagaztin kuadrilla Waka-Wakan bertsioa besten. Venga! Apalostian, huelga pixka bat, botian jarrito biletia 50 mar. Datea zazue, gintonik bana, haue harria da naiz erdila, haude guzaia. Ta hor barran atzen eska, kamarera, eharra, eska jodi tragua, guri begira dao, berua eta egarria, emoteik Afrika. Batzatuzte, uri! Klaka, gintoni bat batzea. Teipa. Aitzi, jungo nahi jon. Magiatu bat dixi. Bale, ez tema jarri barra boten. Berroita marta! Berroita marta! Piñutu jazaldo! Jarriko lleva botia! Itotu alai! Ondo pasa, txintxe bilita aldan gutxi nahian, zer bestela bihar kriston buruko milaukiko zuen.